Kaixo guztioi, Booktuberbun lehiaketan parte hartzeko, nola ez dakizun hori liburuari buruz hitz egingo dut. Hasteko liburu hau, Irati Jimenezen eleberria da, eta, 2009 garren urtean argitaratu zuen. Igartza sariko azkizita eskuratu zuen ere. Irati Jimenez, euskal idazlea izateaz gain, Euskal Telebistan edota Euskadi Irratian kazetari bezala aritu da. Hainbat sari irabazi ditu, ala nola 2006an Agustin Zubikarai nobela laburren saria irabazi zuen, bat bi Manchester eleberiarekin, eta urte bete geroago aksesita lortu zuen Igartza sarian, bere bigarren eleberiarekin, hau da, nola ez dakizun hori liburuarekin. Horrekin gainera, 2010an irakurleek ematen duten beterriko liburua saria eskuratu zuen. Nola ez dakizun hori idazlearen bigarren eleberria da, eta honetan bi historio lotzen ditu. Alde batetik Martinena eta beste batetik norarena. Alde batetik Martin argazkilaria dugu. Munduan zehar, argazki misteriotsuak egin ondoren, itzultzen da, eta gero irrati programa bera entzuten duen Elias kazetariaren etxean bizi den pertsonaia. Bestetik, nore irrati esataria dugu. Bizi izan duen bizitza gogorraren amaiera gertu duen amunaren etxean bizi dena. Eta ama berarekin aurduan zegoela istripuz hil zitzaiena. Bi historioak lotzen joango dira kontakizunean zehar, likantropo baten historioak artean ipintzen. Historio honetan denetarik aurkituko duzu, irakurtzen baduzu. Maitasun ezinezkoak, kasualitate gertagaitzak, likantropoak eta vampiroak, arima erosten duten aingeruak, bidaiak, eta bar. Eta gauza hauengatik gustatu zitzaidan. Eta gainera oso erraz irakurtzen da, eta euskararen aldetik ez dago arazorik ulertzeko. Beraz, honekin maitutzat ematen dut Booktuberra, eta espero dut zuen gustokoa izatea. Eta benetan, gomendatzen zaituztet liburu hau irakurtzea, oso interesgarria delako.